Jesus, neska. Ematen du berak utzi zaituela zu eta ez alderantziz. Ez dakit. Azkarregi moztuen nio genekin. Bai zera. Ara, gizonak eta mikroondasak berdintxuak dira. Ez da bilen lehenengo momentuan, zakarrera bota eta berri erosi. Sofara zitzultzarren kapaz da edo zer gauza esateko. Aizu guapo, hemen nago, Ta naiz gorra. Gainera ni Idoiaren hobe beharrezari naiz. Ta argi dago, hartaburu hori ez zaiola inorri komeni. Ja, baina tipo bat pikutara bidaltzea, bi aldiz kalegitagaitik jaione, gehiagitxo iruditzen zait. Bai, ez da. Bai. Eta badakiz zer den kale egitea? Aita, 17 urte ditut, ez 7. Hainbeste? Batzutan aztu iten zaiak. Batzutan? Beti, aita, beti. Bai. Ni urruneri joan ez jokinekin, Saturnoaino gutxienez. Baina no zoaz? Bai, zazkunekin hitz egitea, ia zer dio, engexuak. Eske, askotan lelo ematez. Claudia Schiffer banintze... Guain, bestela, jateko mulkoa dago izan hori, Arra. Guain, irutik bitan kale indula, oire bai. Baina bestela... Ui, Idoia. Kaixo? Zeitezu elkarrekin. Beira, etzan planifikatua izan. Zuri buruz hitz egiten hasi ginen, gero niri buruz, gero bere kale itez, eta gauza batek bestea ekarri zuen. Zerk ze? Ba, etzela estresa. Zu zinen. Zarregian niretzat. Begira, izaskunekin 3tik 3. Ez da lastana? Eta zeiru. Gorroto nuela pentsatzea ere. Zarra! Bueno, zarra. Heldua. Eskerrik asko Idoia ni usteagatik. Egundoko mesede egin diguzu denoi. Guazen? Bai, guazen. Agur, Idoia. Ez dakizu zer galdu duzun. Gero arte, Idoia. Heldua! Desde luego, Idoia, leloa ematen duzu. Eta berarekin konparatuta, zahar samarra, egia esan. Ikusi duzu? Zelako kaskateko eman didan. Hurrengo batean gorde komentario iraingarriak zuretzat. Nik? Baina, zuk leloa ematen duela zen diozuta. Leloa ez da iraina berarentzat. Egia berdaderoa baizik. Bueno, eta zaharrak zaretela ere bai. Dio! Baina, zer esan dut nik orain?